Bueno, oso pozik jasoet albistea. Iruitze zait berria efemeri egindako aitortza bat dala, baita ere kazetaritza feministari, eta bereziki berriak azken urteetan hartu du norabide feministari ere. Horregatik harrotasunez sentitzen dut, edo harrotasunez jasotzen dut sari hau, ez neregatik bakarrik, baizik eta lantalde guztiaren izenean ere. Iruitzen zait, orain dela 3 urte berria FM martxan jarri genunean, oraindik gutxi zirela Euskal Herrian podcastak, eta are gutxiago euskeraz eta feminismoaz jarduten zianak. Handik 3 urtetara, gaur egun ikuste baldin badugu zein den eskaintza, askoz ere zabalagoa da, badaude podcast feministak euskeraz gehiago, eta horietan berria FM saritua izatea ia esan harrotasunez bizi beharko genukela iruditzen zait. Ze apurka-apurka profesionalizatzen jundan komunikazio esparrua da, eta guk gure baliabideekin eta gure xumetik sarituak eta errekonozituak izango dira kazetari importante askoren artean tokia egitea lortu dugu. Beraz, eskerrik asko sariagatik, eskerrik asko berriari proiektu honetan sinisteagatik, eta mila esker bereziki bai Araiz Mesantza ilustratzaileari, bai Begizabal umoregileari eta baita Intzalkain aktoreari, hiru urte hauez ondoan egoteagatik eta etxe sentiarazteagatik. Eta bukatzeko, jada 41 atal hauetan hitza hartu duten bazterreko horiei guztiei. Ez dakit konturatzen gean, batzutan ez dakit azkartasunagatik eta hola ez gea kontuatzen kazetaritza pausatuago batek edo eskaini dezakeen aukera askotarikoa dala, eta berria FM-ek esate baterako lortu du kartzelako murruak zeharkatzea Itziar Morenorekin elkarrizketa egin genunean, lortu du hizkuntza den gaia nolabait gainditza ere Nikaraguako andre bat Maitelan kooperatibaren izenean elkarrizketatu genunean, lortu dugu gorpuz disidenteak nolabait erdigunerago ekarri ahal izatea elkarrizketen bidez, lortu genuen pandemian podcastarekin segitzea, beraz eskerrik asko ere bazterreko ahotsoi guztiei ausartak izateagatik eta berria FM-ren uinetan murgiltzeagatik. Thank you.